Ugautarri gorriagatik. Oprimiturik geunden galdetu zidaten, neukan itxurak bakarrik hitz egiten zuen. Batzutan azalpenen beharrik ez dago, gorputzak hitz egiten du hitzez haratago. Desitxuratuko du beharrak egia, baina egia kontu handiegia da. Herria egia, agurtu zirenak, berria, maite dut jatorria, maite armarria, maite izan ninduten daztea ez daukat. Lotsatzen espadira burua jaisten espadute, haiek ere bestela programatuta daude, ez banu hau aipatuko, gaixotuko nintzateke.